Bai, bai, bai. Neskalaren instrument txuletak, zititxoak, atzen naiz. Ura nahi dezu? Bai. Bueno, eguerdion, oraintxe abiatuko dugu, ja azken txampa, jardunaldien itxiera eta jardunaldiak izteko bego uarte dugu hemen. Guretzat persona importante bat eta esanguratsu bat. Iruñarra da eta San Ferminetatik atera dugu eta ekarri dugu beraz eskertza doblea, berarentzat. Lanbidez irakaslea da, lehen hezkuntzako irakaslea urte luzeetan, baina lan horretaz gainera beti ibili da gizarte mugimenduetan oso sartuta. Aspalditik ezagutzen dugu, bai lurraldea prozesua eman zenean esaterako, eta foro sozialean inguruan ere bai, oraintxo arte, eta momentu honetan, eta guk pixka bat aitzeki horrekin edo ekarri dugu, ongi etorri errefuxiatuak eta Iruña harrera hiria mugimenduko kidea da. Esan dugun bezala gaurko gaia utopia ekosoziala da, eta utopia ekosoziala uztartzen da bizikoek ere aipatu duten horretan, ez da, nolabait krisi soziala eta ekologikoa lotuta daudela, eta hain justu ustete, hor daude, anaiz joan daia? Edu da. Oraintxe aipatu didetelako lehentxeago irten bar dutela, hain zuzen anaizek badutelako martxa bat, gaur arratsean irtengo dana Baionatik Hendaiara oinez, Baionan dagoen migranteak atxilotzeko edo erretenitzeko zentrora protesta moduan egiteko ez. Orduan, deialdi hori eginda edo hori aipatuta lotzen da bete-betean bego uarte nire ondoan eserita egotearen arrazoiarekin. Asko ezagutuko duzuen noski, baina egia da orain 2 urte 2016ko abenduan ikusi genuela erabideetan eta ekintza ikusgarri bat, oso ikusgarritasuna handia ekarri zuen ekintza bat egin zuelako Mikel Zuloagarekin batera, Grezia eta Italiaren arteko mugara joan ziren, bertan zeuden 8 migrante konkretuki beraiek eramaten zuten autokarabana baten sartu, muga ezkutuan pasa eta Euskal Herrira ekartzeko asmoarekin. Mugan harrapatuak izan ziren eta ez zuten ekintza bete ahal izan, baina ikusgarritasun handia lortu zuen eta nolabait da modu bat, edo izan zen modu bat salatzeko ze Europak sortutako krisi humanitario horri Europak gugeuk ze erantzun ematen diogun, edo ze erantzun eza, hobeto esan, eta nolabait Euskal Herria, harrera herrialde bihurtzeko beharra aldarrikatzeko. Alegia, arazo bat, denok, ezagutzen genuena, begien aurrean genuena, baina horrelako ekintza batekin, benetan kolpe bat bezala sentitu genuena, ez da. Eta orduan hasiko nitzake elkarrizketa pixka bat, ekintza hori gogoratuz, ez da. Nola sortzen da ekimen hori, zer izan zen eta nola bizi izan zenuten. Euskadik asko sarreran gati zen, labur bildu duzu, jaia, hori, helburua. Gauze da, guk ez ginen ekintza prestatu ikusgarritasuna hau izateko, ez ginen espero harrapatutak izango ginenik, askotan egiten ari zelako gauza zelako, ez? Nola sortu zena, 2015 sortu zen ongi etorri errefuxiatua Siriar gerraren ondorioz, jendea ezotzen hasi zenean, eta orduan, jende plataforma oso zabala eratu zen,
oso anitza, badaude kristauetatik hasita oso jende radikala anarkoa, denetatik dago, baina dena komunean ginun, edo, bueno, ni ez nintzen orduan horbarrenen, Iruñean nengoen lanean, ez nengoen oraindikan antolatuta hor, ondoren etorri nintzenen ja, baina oso bertatik bizitzen nuenen dena, eta oso kezkatuta baita ere egoerarekin, ez? Eta, bueno, jendea basun komunean, sensibilizatu beharra, salatu beharra, eta harrera egin behar zitzaiela. Orduan, uste ginun, etorriko zirela, eta harrera egingo zitzaiela, eta horretarako nola batean antolaketa bat behar zela, ez? Baina, bueno, denbora pasatzen zen, eta hori zen horrela gertatzen, eta gero eman zenean, Turkia eta Europaren arteko paktuaren kontu hori, externalizazioaren eta kanporatzearen amuga eta horrela, hor ikusi zen, gauza gero eta okerrago zeudela, eta bai pentsatu zela barrenen, gogoeta, taldetxo, orokorra zen, baina da, taldetxo batek ja pentsatu zuen zerbait gehiago egin behar zela, publikoa egin behar zen, ja, egiten ari ziren zenbait desobedientzia ekintza edo jarduera edo bai muga pasatzen, jendea ekartzen, eta baita hemen egiten zirenak, adibidez jendea zure etxetan sartu, edo padronatu, edo pisuak alokatu eta hor sartu, edo medikuak hori segimendua egin, edo, bazegoen horrelako, eta letxo bat edo pensatu zen esatea, ailegatu da momentu bat, gobernuak interpelatu behar dira, jendeari esan behar da oso arazo larria dela eta egin beharreko gauza dela. Haiek egiten ez dutena guk egin behar dugula, ez? Eta orduan, eta gero bestaletik elkartasuna adierazpena baita, zen 3 helburu horiek genitxun, ez? Sensibilizazioa eta gehien batez gero eta jendarte solidarioagoa bihurtu, sensible izango zena guretzat oso, momentu historiko bizitzen ari garen honetan, oso larria den arazo bateri aurre egiteko, eta implikazio bai persona eta bai kolektiboak izateko, ez? Hori zen pixka bat helburua. Orduan, esan ginen, pasatu behar dugu ekintzara eta erakustea zertan ari garen eta egin beharreko zerbait dela hori, eta beste gauza asko ez ginen esaten justo hori egin behar nik, baizik, eta gauza ez diferente, osagarria. Eta orduan, antolatu ginen hori, niri komentatu zidanean Mikelek, hasieran esan nion zer, ez, horrengoaz ez du denbora egiteko zurekin, baina esan zidanean zertarako zen, esan nion baiez, benetan oso sensibilizatuta nengoelako gai honekin, ez? Orduan, prestatu, bazen hemen taldetxo bat, pizka bat babestaldea, eta logistikaz, dirua ateratzeaz, eta, herri mugimendu asko jarrizun dirua, jendeak bazekin zerbait egin behar zela, baina nezeatzmea zer, eta gero bazegoan beste talde bat Grezian, han baren ditun abogatuk, eta, prestatu zen, desobedientzia ekintza, hori, ez dakit, teorian desobedientzia ekintza bat, ez? Zen ekintza asko dago, edo modu asko dago desobedientzia egiteko, baina hori zen, egin behar ginen publikoa, behin hemen onere ekarrita, zer zen egin genuena, eta jendea, jende gehiago egiten ari ginera, eta zeren bestelako ekintzak egiten ari ziren hemen, ez? Eta, arbatu gintuzten, eta izan zuen horrelako reperkusio ona izan zela, zen benetan balio izan zuen jendea konturatzeko, ez? Eta mugitzeko eta interpelatzeko balio izan zuen, eta pertsonalki guretzat izan zen baita ere, ikaragarria, ez? Eren prozeso guztia, eta nik uste dut desobedientzia ekintzak hori irakarrela, prozeso guztian interpelatzen zaitu baita dezu, ez? Ez ara berdina aurretik edo ondoren, ez? Behin erabakitzen duzunen olako zerbait egitea oso ongi sentitzen zaitzen, ez? Bai, merezi du egitea, eta sinisten dut honetan eta egin behar dut, ez? Orduan, eta gehiago, esan dezonen, nola sentitu ginen, oso importante izan zen, bai hemengo taldekin ze konplizitatea eta ze konfiantza eta zer sortzen, eta nik uste dut hori dela asko landu behar den herri mugimendutan,
gure arteko harremana, gure arteko, eta gero ondoren ere izan zen, ez dakit, erakustaldi solidarioa baita ere, eta gero noski oso importantea refuxiatuekin eukiginun harremana, zen importantea zen haien konfiantza ere, claro, haiek oso ohituta daude alduten bezala pasatzea, dirua engainatutak izatea, esplotatu, eta claro, gurekin hasiera lortu behar dozu konfiantza haiek gurekiko, eta oso polita izan zen prozesu hori, oso konplizidadea handia lortu zen, eta oso gogorra izan zen, harrapatu gintu zenean, gehien batez, eta hitz egin izan dugulako elkarrekin ez, niretzat izan zen, sekuleko, ez dakit, frustrazioa ikusten nolako haientzako ere, bezentzak izan barraren aldiko frustrazioa zelako, eta zinengan konfiatu behar zuten ja, ez? Baina oso polita izan zen, aldi berean nola erantzun zuten, oso ongi gurekin bat egin zuten, askatu zituztenean esaten zioten poliziari, ez, geldituko gara gu, atera daitezela aier, eta izan zen oso polita hien erantzuna, orduan horrekin bakarria, berriz sentitzen duzu, merezi duela hori egitea, ez? Eta askotan esaten dugun bezala, elkartasuna elkarrekikoa dela, ez dela sekulen bakarik alde batera, ez beti jasotzen duzu baita ere, ez? Eta, egia da egiten zaitula, ez dakit, Mikelek askotan esaten du, pertsonago edo, bai. Guk ere, honi neuke, horaten naiz oso, unkigarri izan zala, eta nolabait, gainez Mikel gero topatu nuen, eta esan nion, nolabait pertsona obeago bat izateko. Eredu bat, edo jarri dikuzu aurrean, ez? Eta, bai. Modu asko dago hori, bera egiteko, edo hori bera sentitzeko, ez, baina egia da, agian desobedientziak ematen dizuna alduntze hori, edo ezakit, bai, egiten dizu, hau da egin behar dena. Momentu honetan, hau da, beste momentu batzutan beste gauza batzuk izango dire, momentu honetan hau, ez? Sentiarazten zaio, altzen dizu hori, ez? Hori oso importantea da. Aipatu duzu, arazo larri badela noski, ez da? Eta Europak momentu honetan gertatzen ari den hori, ez? Galdera oso basiko bat egingo dizut, zergatik da arazo larri bat, beste modu bat esan da, zergatik migrantekin lan egin, zer jokatzen da hor, zer jokatzen dugu guk hor, herri bezala, persona bezala, kolektibo bezala. Nire esperientzia personala zen, zergatik zen eretzat, ikusten badozo, bombak botatzen ari direla jendarteari, zibilari, eta gero izten dizkegula mugak, edo kontzertina jartzen ditugula, etortzen direnak Afrikatik bere bizitza duinago diren bila mutilatuak gelditzeko, edo hainbeste jende hiltzen dela, ikaragarria da, eta hori sentitzen dozu, ikaragarria, eta niretzako zen ikaragarria baita ere oitzea horretara. Oso ohituta gaude, ez? Oso ohituta gaude, irudi horietara, ohituta gaude bezala, gure bizimodua eramatea, konsumitzea pile bat, jakinda, ezaki jakinda edo konstiente, askok ez gara konstiente izango, baina gure desio, konsumitzeko desio horiek betetzeko, jendea, beste herrialdetako jendea, eta bere bide naturalak xahutu, suntxitu egiten ari da, eta horiek direla, gerrarekin batera, eta desplazamenduak sortzen ditunak, orduan oso lotuta dago, dena oso, hori dena gertatzen ari da, eta ez da bakarrik mugak izten dizkegula, edo urratzen ari direla pertsona hauen eskubideak, baizik eta ez ditugula humanoa den minimoa ere, gutxienezkoa ere egiten, eta da salbatu jendea, edo behar dutena momentu batean, eta horren aurrean, ez dakit, berreskuratu behar dira konpromiso universalak direnak, eta izan direnak garai batean, eta atzera pauso ikaragarrik eman ditugunak, eta zeire, jendea laguntzeko, edo eskubideak, pertsonen eskubidean defentsateratzeko, ardura hori hartzeko, edo elkartasuna gaizki dauden jendearen hori dena berreskuratu behar da, eta, klaro, horren aurrean zer egin,
zerbait egin behar da, xenofobia hori nolabait etortzen ari dena, edatzen ari denari aurre egiteko, argudio horiei eta diskursoei aurre egin behar diogu, deus ez du, horiek direlako giza eskubideen urraketan bideratzen dutenak, edo uzten diotenak gertatzea, ez? Orduan, bueno, niretzako oso importantea zen, azken finean da bizigaren ereduaren ondorio lazgarrienak, ez? Errefuxiatuekin eta migrantekin gertatzen ari dena. Eta, bueno, ardura pixka bat hartzen baduzu, mugitzen zaio, ez? Bueno, hori zonalki sentitu dudana, ez? Bai, hor pixka batzuk esan dezu, ez? Baina egia da, nolabait ohituta gauden drama guzti horiek badaki gorra dela, da ikusten ditugu bata besten atzea, eta ohituta gaude, baina ohitze horretatik nolabait kontzientzia iruditzezat, eta da nolabait geure bizimodua, geure politika, geure lehen munduko bizimodu honek nolabait eragindako kalteak direla horiek, ez da? Eta nolabait ardura hori ez da gugandik aparte, baizik gugeuk provokatzen dugula, ez? Ez dugu askotan ikusi nahi edo oso zaila da ikustea zeren oso komplikatua, komplexua da, hemen asko aipatu da, ez? Oso komplexua da dena, baina konturatu behar dugu gure bizimodu pertsonalean eta kolektiboan eragine duela desplazamentutan. Ez badugu, eta hori da pixka bat utopiaren inguruan, ez baditugu desplazatuak izatea nahi eta nahi ez gure bizimodua aldatu behar dugu, beste kultura bat sartu behar dugu gure barrenen, eta asko ze modu xumeagoan bizi behar dugu, beste jendartea, hasi behar dugu gure gandik, bakoitzak bere bizkat kontzientzia hori hartuta, zer egin dezaken bere bizimodu, eguneroko bizimoduan, koherente izateko horrekin, ez? Nolabait ez parte hartzeko horretan ezin da erreixa, ez da erreixa, ez da egun batetik bestera aldatu zerbait, baina bai lehenengo momentutik egin daiteken zerbait da esparru batzutan, poliki-poliki, xume-xume, eta aluntza joan, eta hori kolektibizatzen denean, bihurtuko da pizkanaka, erresistentzia handiagoa horren aurrean, ez? Nolabait balore, aipatu diren gauzak dira, balore positiboak lekuek entzen badiote, edo praktika positiboak, praktika negatiboei, joango da pizkanaka, beste jendarte bat sortzen, ez? Bai, justu batzo Edu Apodakak horrelako zerbait esatezun, ez? Posible, gauzak egin ikusteko posible dela beste modu batea egitea, ez? Praxi iraultzailea edo esaten zuena, ez? Utopiaren idearekin lotuz eta horrela, ez? Zuri entzun izan dizut, importantea dela ongi bizitzea, bizitza ona edo bizitza osotasunean elbuen bigir edo, pixka bada Ertamerikatik edo datorren kontzeptu bat, eta hori nolabait hori definitzea zer dan eta parametro horietan pentsatzea edo, ez? Zer da hori? Nola ulertzen duzu hori? Da bizi osotasunean, esan nahi dut, bizitza, lehen komentatu duena, xumeago baten, bizitza xumearekiko gogoa nola batxe lantzea. Sortzea espazioak non zure teoria guzti hori egunerokotasunan eta bai mugimendutan eta pizkanaka saretuz joan non lasaitasuna elkarren arteko konfiantza aipatu ditugun gauzak dira, jasangarritasuna, balore gehiago ematea, gauza inmaterialei eta subjetiboi, materialeri baino, jartzea, banantzea nola bate, zoriontasuna konsumitu behar horretatik,
ematia balore gehiago elkarren arteko harremanei, ongizate psikologikoari, kulturari, anistasunari, jasangarritasunari. Hori izango zen ongi bizitzeko edo bizitza osotasunean jartzeko beharko genituzken nolabaiteko premisak, ez? Ez, esan nahi nun hori dela neurri batean utopia baten definizioa, ez? Utopia gauzagarri zentzu honean erabiltzen dut, kasu honetan utopia, gauzagarri baten definizio bat edo izango litzateke, ez da? Zurekin hitzein izan dugu, ez? Eta galdera bate planteatu dirazuzuk ere, ez? Eta da, baina zein da migrante horien utopia, ez da? Zein da migrante horien utopia? Bueno, egie da, migrante mota asko dauela, eta beti ezin ditekela galdetu ere gizarren migrante da, zin izango zen utopia, bakoitzarena, ez? Bueno, badira elementu komuna, baina nik uste dut askorentzat da hemen, azken finean sistema, bizigaren sistema lortu da edatzea konsumitzeko behar hori mundu eta zergitu guztitara, kultura guztitara eta toki linez bezala orain alda, horretarako bai daudela mugak irekiak, ez? Eta orduan askorentzat izango dira gu ditugun edo hemen mendebalden edo herrialde aberatsetan dagoen jendeak duen utopia bera, eta da dirua izatean konsumitzeko eta eredu honetan bizitzeko, aberatsak bezala, mundu aberatsen bezala bizitzea. Beste batzuentzat berriz ez izango da, ihes egiten duen batentzat emakume mutilatu, genitala mutilatu berrizkion emakume batentzat, agian bakarrik honera zartzea lasai hori, genero jazarpen hori izan gabe bizitzeko, edo izan diteke bakarrik lasai bizitzea modu xume batean, baina bere ikustea toki bat non bere seme alabak bere etorkizuna ziurtatua duten, edo izan daiteke orain esaten ari garen utopia bera dutenak ere, lasai xume elkarren artean, non harreman, personen arteko harreman goxoa, errespetuzkoa ematen den, denetatik, ez da izan usartzen esatea zein den etorkin batentzako horrela orokorren. Galdera igual orokorregia zan, ez? Igual beste modu batea esan da, zuke egiten duzune lan horretan, militantzia lan horretan, eta agian ez, baina gertatzen dira nolabait talkak edo bizitzaren ikuspuntu diferenteak zuzeuk bizitzazuna osotasunean ulertzen duzun moduan eta behar bada datorrenek zer espero duten Europatik eta horre talkak sortzen dira edo ulertzen dira zu galdera? Ja. Ero talka hori emanda ere ez da importantea agian, baina esan nahi dut saltzen dugula irudi bat baita ere gezur bat saltzen dugula, ez? Bai, haik espero dute etortzea Europa demokratiko bateran, non ateak irikiko zaizkion izango duten ditugun aukera berrak, duintasunekin bizitzeko, eta lehenengo momentutik ja, txalupetan salbatzen dituztenean, askotan esan behar izaten zaie, ez espero zuen utopia beteko deniz, erendia azteko alegatzen zaretenan izango dituzu ez topoak, ez? Noski dagoela talka, bai, bere Greziako kanpamentutan zegoen jendeak, gero eta denbora gehiago pasatu, jende gazteak depresio handiak hartzen dituzte, konturatzen direlako haien utopia hori, Europara llegatzeko utopia hori ez dela sekulen beteko. Edo familia batentzako. Eta lortzen dutenean pasatzea, gero zenolako
sufrikarioa pasatu behar duten gauzak lortzeko edo duintasun, oinarrizko duintasunekin bizitzeko, ikaragarria da, bai, noski dagoela zalka. Beste galdera bat, agian erantzun errexea ez duena ez da, baina azken hilabetetako datua da, zarragoak ere izango dira ez, baina emakume migranten egoera bereziki dela lazgarriagoa esaten da, gizonezkoena baino, besteak beste bortxaketak eta eraso sexual asko pairatzen dituztelako. Hori zuk nola duzu, hori egia da, nik ez du esaten gezurra ez danik, baina batzutan atentzioa ematen du beti deabrutzen dugun kolektibo baten bakarri pasatzen dela hori, eta hemen pasako espalitz bezala, ez dakit. Hombre, nik uste dut, eta pizkatinekik esan dakoaren ez kontra ez da, edo pizka bat, nik uste dut indarkeria heteropatriarkala edo, kultura, arraza, etnia, religio eta baita klase sozial guztietan ematen dela, guztietan, eta emakumen biziziklo osoan ematen da. Noski, errefuxiatuak eta bizitzen dute errefuxiatuak izateagatik eta emakumeak izateagatik botere menpekotasuna, botere harreman hori indarkeri sexual, sexu indarkeri bai pasatzen dituzte eta gainera badira ikerketak horretan, lehitu non duela, ez dakit, urte erdi edo horrela, Amnistia Internazionalek azeratako informe batean elkarrizkatu zituzten Europan bertan zeuden 60 bat emakume eta denak esaten zuten bere bidea izan zela sentitu dutela guztietan mehatxatuak nolabait babesik gabeak eta ez bakarrik mugetan, edo ez bakarrik kanpamentutan, baizik eta Europak zeharkatu dituzten herrialde guztietan. Sufritu dutela indarkeria bai fisikoa, eta bai indarkeria, sexu indarkeria, denetatik, ez? Eta baita ere izan direla humillatuak, kolpatuak, emakumeak izateagatik, ez? Kanpamentutan zeuden, ni akordatzen naiz lehengo urten ere, eskatzen zizkigutelako enpresa, kanpamentutako emakumeak ez zutelako komunetara joanek gabetan ziren, toki arriskutsuak ziren. Hemen bezala. Bai, ez, esan nahi nun, igual galdera gaizki ulertu esanet. Kaso horretan, egia da. Ez ezagun gure burua zuritu bestea konsideratzen dugun, alteridadea konsideratzen dugun horren. Bai, haiek... Naiz eta saltoa egon litekeen, holako egoera pilatu eta eskubide gabeko eremu, basa batean, ez? Larriagoa dela, kanpamentutan bertan agian, batzuk erabakizuten oso muturreko erabakiak hartzen zituzten, ez jatea eta ez edatea komunitatera ez joteagatik, denak elkarrekin bizizitenak. Eta hori kanpamentutan gero, jasan behar dute indarkeri hori, segurtasun indarren aldetik, eta baita ere sexu esplotaziorako salerosketetan ibiltzen direnen zaren gandik, ez? Eta egia da, Elena Malenok esaten dula, egia da, bai neskatilak eta nerabeen gorputzaren erabilera askotan onartzen dela sakrifizio, egin behar duten sakrifizio bat bezala, haien bizi proiektua gauzatu alizateko, eta ez bakarrik haiena, batzutan kolektibitatearen abaitare. Eta hori da Europara llegatzea, eta horretarako gehienetan gainera dira emakume, hori bai diren emakume pobreak, egiten zaien bide bakarra da. Eta askotan, hori, bere gorputza, eta gainera, indarkeriei asatzen dute bere zeharkaldi horretan. Hombre, hemengo badira datuak prostituziozko eguneko haundia dira sexu esplotaziorako salerosketan izan diren emakumeenak, ez biktimak izan diren emakumeenak.
Orduan, bueno, pues bada oso datu lazgarriak dira, eta ez da ezer egiten horren, jakin da hori gertatzen dela, emakume askoki ez egiten dute baita ere, bueno, claro, hor izango da baita ere, gauza guztietan bezala, oso anitza izango da gertatzen dena, baina asko dira, bueno, pues edo hezkuntza behartutako hezkuntzetatik iesa eginda, edo genero jazarpenagatik, edo boko jaeran baita ere, asko izaten dute egin gandik iesean dabiltzanak, baina gehienetan pobreak eta zorpetuta gelditzen direna gainera bide hori hartzeagatik. Bueno, hori dira, bueno, denetatik dago, izango dira baita ere, ezagutzen ditut baita ere, etorri direnak avionez eta beste modu batez, baina, bueno, bada, eguneko handia, indarkeria, sofritzen dutena, bai. Bueno, gaur egun asko aipatzen da berdintasuna, ez da? Eta zuk ere aipatzen duzu, ez? Berdintasun humano sakon baten ideia lehen zerbait aipatu ez horren inguruan, ez da? Denok izan behar dugula berdinak. Bai. Hori nola gauzatzen da gure eguneroko praktiketan, ez? Normalen migrantea edo beste ze batzu guretzako bestea denean, ez? Nola egiten dugu beste hori gu, hori da, ez? Claro, eske hori... Ze urrats eman bardia hor? Ja, barneratu behar dugu den, hori da, eske galdu egin dugu pizka bat. Guk ongietorrin premisa hori daukagu, ez? Pertsona guztiak gara berdinak, berdindan jaiotzen zaren Gernikan, Alepon, hori da, ahaztu egiten zaiguna hemen, askotan. Berdina gara eta ez hemen jaiotzagatik privilegiatuak izanangoak baino, eta ez da karitate kontua. Ez da nik ematen dioto neri edo eman edo laguntzen diot aldu dalako berak ez duelako. Ez da kontu hori, kontua da, ez da janari ematea edo etxea ematea, kontua da benetan sinistea gu bezalakoak direla. Eta hemen badaude gu bezalako badela eta eskubide berdinak ditula, bizi duin bat izateko. Hortatik abiatuta, eraiki behar dugu, eraiki nahi dugun gizarte hori. Hau da, gizarte, eta Euskal Herriera etortzen bagara, da gure iruditeri horretan sartzea gizarte mestizo bat izango dela. Azkenen lortu behar dugu mugimendu bat, lortuko duena hemengoak eta migranteen arteko horma hori edo muga hori apurtzea, eta hori da benetan mestizak eta nola egiten da hori, ez da bakarrik materialki landu elkartasuna adierazi behar, baizik eta askotan aipatzen duguna gure artean da afektoen katearen bidez, esan nahi du konfiantzatik, badira gure mantra bezala, ez? Elkarren arteko zaintza, gure arteko konfiantza, elkartasuna, gero pentsatzea edo jakitea, edo sentitzea gehiago, elkartasuna elkarren artekoa dela, guk emango digula, baina haie guri ere askoan dute emateko. Eta gero, noski, pertsona independientak egin behar, ez direla bizi behar gure guk ematen diogunen baizik eta albideatu behar diogula hemengo edozeinari bezala bizitza duin bat izatea, ez? Eta horretatik eraiki, abiapuntu horretatik eraiki komunitatea. Sortu behar dugu komunitatea, non ez den ematen, eta hori izango zen gure utopia, ez? Non ez da esplotazio hori gabe, eta landuko dugu asko pertsonen arteko harremanak eta zaintza eta biziko garen, pertsona jartzea azkenen erdigunean, eta pertsona betetzeko, pertsona beharrak asetze izango denak nolabait lehentasuna, ez? Baina guztiena berdin,
Eta hori izango da, modu bakarra, kontinenten arteko nolabait ez dakit, parekotasuna edo berdintasuna eruntz hurbilduko gara modu horretan. Ez garapenerako laguntzak eman da, baizik eta zer egiten dutugu elkartasunetik, benetako elkartasunetik, haien bizi baldintzak hobetzeko. Gureak, gure konsumitzeko maila gutxituz. Bizitza xumeagoa eginez. Hori nolabait izan etik militantzia baten edo mundu horretan sinisten dugunon praktika baten parte izan liteke, baina nola interpelatu azken finean botere ekonomiko politikoa dutenak, ez? Estatua, gobernuak eta hor duten zeregina eta egiten ez dutena edo kontrako egiten dutena. Hor zenbateneko ezina edo zenbateneko aukerak daude. Ikusten hori, lehen hitz egin da desente horretaz, eta osatara dos nagoen anaizek eta esan dutenarekin, azken finien da, gure utopia hori puzlea handi bada, eta denak, eta pieza asko ditu, pieza bakoitzeak bere utopia hori, bere osatasunan isladatzen du, baina denak beharrezkoa gara, eta denon artean pizkanaka lortuko da, benetan konplementatzen bagara horretan, lortuko dugu herritarren gana, herritarrak esan nahi dut, gehiagoren gana, herria ez bakarrik mugimendu sozialak edo, baizik eta hori zabaltzea eta orduan nola batxe lortuko dugu erresistentzia horren aldean, gure kasuan xenofobiaren aurrean, pizkanaka lortu behar badugu epe luzeko elkartasuna jarraitu behar dutelako etortzen errefuxiatuak, egin beharko dugu elkarren arteko lanarekin mota askotako jarduerak eta ekintzak eginez, batzuk radikalagoak, beste batzuk instituzioak eramaten alden urrutien, badakigu oso lotuta daudela epeluzeko proiektuetan, baina eraman behar ditugu alduten baino haratago, eta hori pizkanaka eta bakoitzen gandik hasita, desobedituz, asko erabiltzen dugu desobedientzia ohiturei. Eta pizkanaka beste ohiture batzuk ordezkatu ohiture txarrak eta beste ohiture berri eta praktika onarekin. Eta hori da ikasi beharreko zerbait, baina hori poliki gehiegi exigitu gabe, baina leporaino inplikatutak izan da, jakinda bakoitza berea kontzientzia hori hartzen bado, beste guzti, bere ingurun eta lanean ari den mugimendutan eta beste mugimenduko batera, emango direla pauso importanteak, ez? Euskal Herrian badira ekimen diferenteak, ez? Bat edo beste aipatu ezakezu? Nik Euskal Herrien aipatuko nuke niri oso bertatik tokatzen zaidan eta da arteakoa. Bai, azalduko duzu zer dan hori, nola funtzionatzen duen, nola sortzen den? Artea izan zen, guk errefuxiatuak ekarri behar genitunen, inauguratu behar genuen arteako harrera etxea edo, eta da, artean dago arratia baiaran, eta herriko etxea, udaletxeak utzi egin digu, eta bihurtu da hotelillo bat, hotelillo moduko zerbait, eta han egiten zaie harrera igaro bidean dagoen jendea, gelditu behar ez den jendea, bere ekartzen dira persona horiek, oraindik jarraitzen dutela jendea ekartzen, eta orduan hor egiten zaien nola bateko ibilbide, bizitza ibilbidea egin nahi duten, eta laguntzen zaie horretan,
eramaten orabatera, edo, bueno, han badute tokia, nahi dutena gelditzeko, nahi dutena, baina erabakitzen badute gelditzea, alokatu da beste ondoko etxe bat, eta horiei bai laguntzen zaiela, paperak lortzen, edo paperak ematen, edo kooperatiba ezberdinetan lan egiten, edo mikroenpresa txikiak sortzen eta lana izaten. Antxe bertan ere, horrekin batera badago baserri bat, kooperatiba antzeko bat, baditu nabi lantegitxo bat aragia eta egiteko, eramaten dituztean inguruko abereak eta aragia egiteko, eta gero, bada okindagi bat, eta, bueno, eta biden daude, bi herri ezberdinetan, saltzen dira inguruko inguruko biztanleen baserrietatik ekarritako gauza. Oso badu koltsoi sozial handia, bia kanpesina, eta, bueno, gero ongi etorri, eta badago hor lana egiten dute batzuk lanean, eta beste batzuk voluntarioak dira, eta bidez aukindegia orain 4 errefuxiatuk eramaten dute, eta, bueno, ez da bakari bere bizitza aurrera, bueno, zerbait izateko baita ere, eta etorkizun bat nola bat irudikatzeko, irudikatu edo, ez? Eta irabazten den erdia haientzako da, eta beste erdia hori denak, beste erdia ematen da proiektuerako, orduan, bueno, nahi garen utopia hau ez, eta da oso bizitza xumea eramatea, gauza da janaria prestatzea jatea, eta gutxi gehiago. Lasai bizitzea, behar gehiago ere ez izatea, eta gero, oso errepikatzen diren lehen komentatu dudana, oinarri da, afektuan gate hori zaintzea, konfiantza izatea, saiatzen dira guztiak irikitak ustea beti, sinistea benetan ez dela lapurtzen, eta ez da lapurtzen, pixka bat zurrumurru, jende guztia sartzen dela berdin da, hartzen dira, plazak ere limitatuak dira, hori daude 45, 50 batzutan, hori baino jende gehiago ez da sartzen, baina erdia dira emakumeak, ume asko dago, eta, hori konfiantza, gero saiatzea ekonomikoki independentak izatea jendea, lantxo desberdinak egiten, eta bizitzea elkarren arteko elkartasuna. Eta, nik uste dut ematen ari dela, emaitzek, bai, jende asko pasatzen ari da, eta gero hortaz aparte saretuta badago sare bat lanean, eta badira beste bi etxe okupatuak Amorobietan uste dut. Hor uztartzen da nola batia, badago legala eta legezkoa eta ez legezkoaren arteko muga oso fina da, ez? Beti jokatu behar duzu, bestela, badakizu zein diren zure mugak, legaltasun egitura batekin, legala den egitura batekin, eta hor gero jokatzen duzu behar diren, eta adibidez, hori zenbait desobedientzia ekintzak egiten dira, ez? Etxeak okupatzea, oso ongi dago, herritarrak berak direnean, etxea okupatzeko beharra sentitzen dutenak, ez dago besterik. Zabaltzen ari zaraia, pizka bat, zentzu hori, hau da egin behar dena, egiten dugu, ez? Ez badago besterik, ez badago inotek egiten, guk egingo dugu, ez? Gero, baita ere badago beste pisu bat, bakarrik lotarako, espazio bat, eta bakarrik lotara joaten da jendea, eta hori egiten ari dira, nik hori ez dut ezagutzen, kristauekin, esan nahi dut, lehen esaten ginuna, ez dakit, edo erakunde guztien lan osagarria beharrezkoa dela, ez?
eta egin behar dituzu oso radikalak diren gauzak, ekintzak, eta oso klasikoak diren lantzen ari gara asko baita, eta bezit duen udaletxekin, pues, bueno, hori ikusten dugulako aukera. Oso protokolo ona landu dugu etortzen direntzako, ez ditugu ekartzen, hori indikan irunera, baina, bueno, eta orduan, bueno, pues, bai, pues, agian, gauza, azkenen, giza mugimenduen lana da, enzeuak egitea, probatzea, lehen ere esan da, eske egin behar dira gauza desberdina, probatu behar da, geizketeratzen direla gauza batzuk, gaizki, baina beti, sinisten aurrera zoazela eta zerbait egiten ari zarela, ez? Eta denak ez dugula zer egiterik ez? Eta borroka guztiak azkenen direla, bueno, borrokak edo, osagarriak eta bakoitzen islatzen dena beste guztien utopia baita, azken finen dena oso lotuta dago. Oso lotuta dago, bizi garen sistema hontan non kapitalaren jaben eliteak dituzten enpresa multinazionalen zaerekin berdin zaie, dirua azkar eta modu bapatean ateratzeko herrikitan berdin zaie jendea desplazatzea hiltzen bada ere, baliabide naturalak ustiatzea, gerrak, estrategikoki interesa duten tokietan, oso kontraesankor politikak egitea, armak bidaltzea, esan nahi dut, dena oso lotuta dagoela, oso lotuta ez. Eta horrek ekartzen ditu desplazamenduak, eta ekartzen du baita ere ekosisteman zuntxiketa, eta ekartzen du baita ere esplotazioa, eta ekartzen du oso lotuta dago dena. Ezingo nuke esan zeinek dauken lehentasuna, ez? Eskerrik asko bego oso interesgarria. Mira, aipatu nahiko nuke baita, ez dela bakarrik, badirela baita ere kasuak instituzionalak alde honetatik desobedientzia erabili dutenak. Eta Italian badira zenbait herri, zenbait ez baten, baina gero edatu da, hori, ailegatu ziren 250 errefuxiatutuak, eta hartu zituztenak herrian, eta 400 biztanle izatetik, 1.500 daude, eta bihurtu da oso herri mugitua eta partartzailea 26 nazionalitateko jendea bizi da. Eta Hamburgon ere ekin ziren horrelako esperientzia zenbait hauzetan, eta Parisen ere izan denizen, badirela baita ere esperientzia errealak eta utopia hori praktikara eramaten dutenak. Posible dela gure jotzen badugu alde horretara eta behartzen baditugu momentuan gure alde egon daitezkenak pausak emateko, ez? Inork galderaren bat, komentarioaren bat. Kaixo, begonik bi galdera egin eizkizut. Alde batetik, zuen ekintza prestatu zenutenean, esan zenun aldez aurretik egin zenutela gogoeta bat, ez? Urrats kualitatibo bat egiteko beharra, desobedientzia jotzeko beharra. Gogoeta hori ematen da beste herrialdeetan, arrelako mugimenduak elkarteetan, alako ekintzakoikoak izan ziren, ez? Guk honen berri, noski, Euskal Herritarrak izanik, oihartzun, komunikabietan oihartzun handia izan zuen, baina hori beste, badago gogoeta hori Europako beste herrialdetako mugimenduetan egiten dira? Mugimendu orokorretan esaten dozu? Bai, pixkat errefuxiatuen aldeko mugimenduetan ez dut ezagutzen, nola publikoa egin den modu horretan, ez, bai, ematen ari direla horrelako ekintza asko egiten dira, asko, eta jende asko izan da detenitua, eta kriminalizatua, baina ez publikoa egiten. Bueno, guk ez ginen publikoa egin momentun, egin behar ginen ondoren. Osa, nahi dut,
Baina guk bai nahiko pauso kualitatiboan guretzat eta gure taldentza zen publikoa egin behar ginen, publikoa egitearena ondoren bazen ere. Pentsatzen ginen momentu horretan, publikoa egin behar zela eta horrekin interpelatu, ez baduzu zuek egiten guk egin beharko dugu. Baita, gero, bestalde batetik hori, pixkat, esplikatzea Iruñako harrera hiria, pixka bat zer dan, nola antolatzen da, nola dago harrera hori antolatuta. Justu egun hautan ikusi dugu ez, pixkat Bilbon gertatu den guztia. Bai, bueno, gehien batez horretan egon gara udaletxekin eta Nafar gobernukin protokolo batean lanean eta, bueno, gehien batez, hor badauke bere muga. Protokolo hori eta harrera egite hori da legalak etortzen direnentzako. Arteakoa ez, justo da, ezin duten nahientzako, ezin duten entzako. Orduan oso diferentea da. Hori da, modu ofizial bat nola batxe, eta orduan, klaro, horren banrenen da, etortzen direnak, modu, nola, da, jarraipena egitea nola batxe, eta jarraipena baldintza honetan, ez? Eta orduan, adibidez, lortu dugu, egon beharrean, itxoiten, badute urte terdi, badute jarraipena eta laguntza eta zehar edo Cruz Roja edo hiekin, ez? Eta gero gelditzen ziren nola batxe limboan, ez? Eta bi urte pasatu arte paperak eskuratzeko, lortu duguna da, kobratzea eta arte horretan baita ere laguntza sozial hori, ez? Kobratzearen, hori importantea da haientzako, ez? Baina, klaro, Iruñan ez dugu masifikazio, ez dugu arazo hori, zen etorri direnak oso gutxi dira, oso gutxi. Eta daudenak dira, ezagutzen ditugu guztiek, eta haiekin kontaktuan gaude, baina ez dago ez da ere bapateko, eta ez da segurazki prestatua horretarako ere. Eta guk geuk ere gure taldean harrera irian ez dugu hori egin oraingoz. Oraingoz, esaten dut. Bestelako lanak egiten ditugu, ez? Sensibilizazio lanak egin batez. Bueno, gure kuadrillan askotan eztabaidatzen dugu utopia bat, eta da mugari gabeko mundua, ez? Eta eztabaida horretan beti bi iritzi daude, ez? Bueno, denok ados egongo ginateke hori utopia irla hori izango balitz, hau da urrune egongo balitz, baina batzuk pentsatzen dugu gaurdanik ja muga guztiak zabaldu eta egon behar ziren, eta beste batzuk diote ezetz. Hau da, bueno, hori kontrolatu behar dela, beste modu batean egin behar dela. Zuri eta ongi etorri errefuxiatuen taldeari botatzen dio galdera, zuek ze eztabaidatu duzue edo nola hausnartu duzue utopia horretaz. Ja, hombre, guk gure utopiaren lehenengoa, baina oinarri batzuen da muga horiek desagertzarena. Eta bueltatzen naiz premisa, lehen esan dudan premisara, eta da pertsona guztiak berdina gara. Berdina baldin gara, ez ditugu privilegiorik. Eta privilegiorik ez baditugu, bizi, onartu behar dugu, onartu, esan nahi dut, sinisten dugu pertsona guztiak berdin bizitzeko eskubidea dugula. Orduan, zabaldu behar da, moldatu behar badugu, eta hori da mestizaje hori, moldatu behar dugu denon artean beste gizarte bat, beste bizi modu bat, egiteko egin beharko dugu. Ez dago besteri, baina ez bakarrik refuxiatu etortzen direlako, baizik eta ekosistema suntsitutzen ari delako, aipatu dugun arazo guzti horiengatik krisi da, krisi ekologiko, krisi soziala eta krisi humanitarioa. Eman behar diogu buelta krisi humanitario horreri. Eta nola batxe, badakit asko gaudela ostatiko segurti, bera pizkanakoa prestatu behar dugu horretara, oso epe luzeko elkartasun horretara.
eta iriki behar ditugu gure ateak, eta sortu beste gizarte bat, hoiekin batera, mestizoa. Eske ez dago besterik. Ez dugu ikusten, baina ez dago besterik. Bestela, fascismoa dator. Aipatu duzu fascismoa, klaro. Mugak orain ez zabaltzearen aldeko batzuek, esaten dute, zabalduko bagendu, fascismo eta xenofobia erabat piztuko zen, orduan hori ere neurtu barko zen. Eztabaida ezkerraldetik ere eztabaida dago, ez? Haundia, eta nik uste dut ezkerraldean eman bat dela eztabaida haundia gainera honen inguruan, baina fascismo badago, hartzen ari diren erabakiak, bultzatzen ari direna da bide horretara joatea, da giza eskubideen edo pertsonen eskubideen urraketa ikaragarriak egiten ari direna. Eta ez da bakarrik errefuxiatuekin, ez da guztien eskubideen urraketa. Eta jaia da eskubide konzeptu horien urraketa. Atzera pauso ikaragarriak eman dira, maila horretan. Eta ezin duguna da gure mugak itxi, eta beste guztiak, privilegiatuak ez direnak, hor ustea hiltzea, berdin zaigula, haien artean hiltzen badira, edo, eta guk sortutako arazo batengatik, oso konsienteak izan behar dugu, guk, guztiak, baina sistema eredu honek sortu duen arazoa da, ez da, hiena. Ez badugu hausnarketa hori egiten, ez dugu ez egiten. Azkenen da, balore humanitarioen krisia, eta hori berreskuratu behar ditugunak. Oso konstienteak izan behar gara horretaz. Erantzun zuek ere, zeren zuek. Eskertzeko zen, zenta, iesi joango gira, baina nahi ginoen bakarrik eskertu zure lekukotasunak, eman dio zentzu, bai ageramaneran, bai sentsibilizazio mailan, mezu bati bizimugimenduak erabili duena, baina beste gune batzutan, etorkina, hitz hori erabiltzen da, kontua da migrante erentzat, migrantea, eta iz jokoa latinkiekin ongi joaiten da, migrantea ez dira mi humanoak edo erdi humanoak, eta bizik erabili du gaur arratsaldean partituko den martxaren zat, euskarazko bertsioan da etorki zuna. Zeta handi batekin da etorkina zu pertsona bat bezala kontsideratuz geroz denek dugu etorkizuna. Kontsideratzen badugu babestu, baztertu behar dena, ez dugu horrekin atera biderik, eta zure lekukotasunak nik mugen kontuaren gain agera edo jarrera hori behar dugula kontuan hartu, zenta humanizatzea galtzen bari badugu, guk galtzen dugu denek. Haiek lehenik, baina guk jarraian, eta etorkizuna zentzu hortan atxiki behar dugula, eta eman dituzun bideoiek indarra emaiten digute, praktikan diren alternatibek, eta hartzen alditugun jarrerek, eta beste atzen, frantsesetik etorri dena, baina ere euskaltzainek ez dute berdin hor bermaren amziatuko, baina da, haiek, baztertzen ditugunak, gu, azken finan, direla. Ditugula batu eta beste txipa bat ezartzen dugu buruan hortan. Alazen dugu eskertzeko, usteko ziek ez da baidan, eta jarraitzeko aterako dela martxa bat orai Baionatik, Hendaian bukatuko duena bihar, 10 etapa badira, bakotxean tokiko lekukotasunak izango dira, eta gaitzesteko, estatu mailan uztailaren 14 da, askatasunen Bastiaren hartzea izan zen hori, erakusteko etorkinak presondekiratua direla, Hendaiako erretentzio zentru hortan, eta haiek gu bezain obengabea direla, zentzu hortan, eta behar dutena dela, zuk aipatu dituzun, hainbat medio, agera, humanizazio, eta bitartekaritza, etorkin haitzak ez duelako dena ezartzen, batzu ez dira ez da hemen egoiteko eginak beste helburu badute, eta hori guztiak konduan hartu behar direla, eta beste txipa hori denek ezagri. Mila esker hasteko. Zuri. Bueno, hemen utziko dugu, aurtengo jardunaldia, hemen bukatu edo aurre bukatu, bukatuko dugu eduki dagokienez, txalo bero bat,
Begori eta geure buruei ere bai. Eta orain, dagoeneko instituzionalizatu eta ohitura bihurtu dugun ekimen poli bat, Xabier Arregiren eskutik. Eta osor bate. Usadio, esaten nindoan, bigarren urtea baita egiten degula, beraz, behin bigarren ezkero... Hori da, behin bigarren ezkero usadio mendira gauzak, eta kasu honetan ere ala izango da. Ia zingen lehenbizikoz, jardunaldia bukatuta, eta hainbeste eduki interesgarri, eta jaso ondoren, esan genuen, bueno, guazen hola modu atsegin batean bukatzera, eta topa egin genuen. Orduan Euskal Sagardoz egin genuen topa, badakizue Usurbilen, sagardoa badaukalalako zea berezi bat, indar berezia, eta hori seitera goaz gaur. Orduan ikusten ditu ni hemen izketan ari naizenean, hor batzuk landalan ari direla edalontziak eta sagardoak beren tokirak hartzen, eta beraz, 5 minutuko kontu bat izango da, baina gustu baduzu behintzat, itxoin pixka bat, eta elkarrekin hartuko dugu azkeneko tragoska. Eta gero, iaz ere egin genuen, eta nik uste hori ere egiteko modukoa da laurten ere, halako argazki, talde argazki bat ateratzea, uste merezi degula. Orduan, lehenbizi tragoska, eta ondorenean argazkia. Eta esan gabe doa, mila esker guztioi,